Irrintzi Plaza, Euskal Herria irratian. Euskal Herria irratian, Rafa Rueda dugu entzuten ari zareten hau, bere azkeneko diskoan topatzen aldugu. Rafa Rueda, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ba genuen gogoa, ezta? Hiri kristalezkoa izeneko disko hau zure azkeneko lanari buruz hitz egiteko. Duela hilabete batzuk kaleratu zenulako. Bai, okerrez banago, ez dakit urriaren erdialdera edo azararen hasiera uste dut izan zara, eta bueno, hilabete batzuk, kontzertu batzuk egiten hasia, eta gaur Iruña tokatzen zait. Hori da, Iruñeko Carmen kaleko herriko tabernan. Hori da, bai. Hemendik oso gutxira, 8 herrietan zuek adi, Hori da, eta bueno, hortxe, ibiliko naiz bakarka, leku, txikia omen da, eta egite ditut ere formatu ezberdinak, bandakin, bakarrik, eta gaurkoa, nahiko modu hurbilan ingot, diskoko kantuak, eta... Izan ere erranduzun bezala, taldearekin ere egin izan dituzu emanaldiak, aurkezpenak, disko honen aurkezpen handiak, ezta? Baina formatu txikian ere, egiten duzu txikiena, zu eta zure gitarra. Bai, helburua printzipioz hori da alik eta leku gehienetara heltzea, eta lekuaren arabera, batzuetan hori laukotean egiten dugu, berez banda laukotea gara, eta eta ere beste formatuak hirukotean, bikotean, bakarka, baldintzen arabera, eta hori, esan dizuan bezala, leku guztietara edo alden gehienetara bintzat heltzeko asmoakin, eta alaxe torri naiz ere, Alaxe torri zara, gitarra eta guzti, hemendik gutxira zuzenean aritzeko aukera ere izanen dugu. Guk beti egiten dugu proposamenak gitarra ekartzeko eta zuzenean abesteko. Batzuk onartzen dute, beste batzuk ez. Bai. Posten gara, onartzen duzuenean. Bueno, zure lan berria, hiri kristalezkoa, konta iguzu, zer topatzen aldugun, hemen elektronika gehiago, somatu dugu, doinu dantzagarriago batzuk ere bai... Gitarra gutxiago? Bai, printzipioz hori da disko bat monografikoa, hiriaren ingurukoa, eta bertan, agertzen dira 10 kantu bakoitzak balizko biztanle baten historia kontatzen du, nolabait, kantuek ere daramate personen izen propioak, eta hori azken batean hiria eta pertsonak hiria da gaur eguneko gure bizimodua, eta aitzaki bat da hori gutaz hitz egiteko, gure hori gauzetaz, personei buruz hitz egiteko, eta alaxe begiratu nuen diskoaren kontzeptua nolabait ari edo testuari dagokionez. Gero musikaren arloan ere zuk aipatu dituzu hor aurreko lanekin konparauta ezberdintasun batzuk, ez? Kendu diot lekua pixkat gitarrari, eta saiatu naiz teklatuei eta inkluso abotsei esango nuke tarte handiagoa ematen, eta hori estatikoki alegin bat ere egon da beste pausu bat emateko beste esparru batera edo mugitzeko nolabait, eta egia esan nahiko pozik emaitzarekin, ez? Hor lehen aldia zan da produktore batekin lan egin izan duala, Jon Agirrezabalaga, eta bera Guas talde We Are Standard taldeko partaidea da, eta doinu elektronikoak, dantzagarriak ere jorratzen dituzte, eta behar bada horrek ere izan du eragina, ez da? Eragina, azken emaitzan, Bai, eta hemen 5. disko honetan zure bakarkako 5. lana delako, ez da? Honako hau, aurkezten ari zaren hau. Hemen komentatu duzun bezala, hirien eta biztanleen arteko harremanak, horiek dira protagonista, eta egile desberdinek egindako letrak ere badira. Bai, hasieratik diskoa kokatzea, hirian kokatzea erabaki nuenean, eta neukan argi kantuak izan behar ziala,
personen historiak eta izen propioarekin, eta hori aipatu duana, eta anistasun hori nolabait ere baislatzeko pentsatu nuen bai idazle ezberdinekin ere kontatzea. Beti jo izan dut oso gertukoak diren lagun batzuen gana aurreko lanetan, baina oraingoan hori uste dut joera hori nolabait markatu egin dudala gehiago, ze idazle daude hor, Gotzon Barandiaran, Arkaitz Kano, Arkaitz Estibaiez, Unai Turriaga, Leire Bilbao eta Miren Amuriza. Nik neuk ere idatzi dut diskoko azken kantua, eta asmoa zen hori anistasun hori, persona ezberdinen eta historia ezberdinen anistasun hori idazlekin ere markatzea, eta horixe izan da asmo horren helburua, nola bai. Komentatu dugu, gitarra eta guzti etorri zarela, eta orain eskatu nahi dizugu, gitarra hori hartzea, eta bestiren bat eskaintzea, ezaki zer pentsatu duzun, jotzea egingo dut Arkaitz Kanok idatzitako kantuaren, diskoaren bigarren kantua, Jon izena du kantuak, eta jo ingo dizuet, oso ongi. Guk gustora adituko dugu Rafa Rueda hemen zuzenean Irrintzi Sound System tartean bere gitarra hartzen hemen eta prest daudenean Rafa nahi duzunean. Xampan kopaz egin topa, hautsi nahi duten guztiekin. Ez duzu inori deus, eskatzen leiotik kanporazo, erantzun gabe bidei, hor konpondenei. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer labirinto, ez dakit gu zer garen, larri mina beste. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer algoritmo, larri mina gozamen bihurtzeko. Bihurtzeko. Bakarrik egin duzu topa, eskafandra jantzitan, hodeiak gizen daude, euri morez, kiskali duzu hiri hau, lurra utzi aurretik, azken gauan dakau. Aztarnak ezabatu, lan bat gehiago, lan bat gehiago. Krimen goxoa da hau, lan bat gehiago. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer labirinto, ez dakit gu zer garen, larri mina beste. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer algoritmo, larri mina gozamen bihurtzeko. Bihurtzeko.
Hementxe, Rafa Rueda zuzenean Euskal Herria irratian plazerra da, benetan guk beti guztiei erraten diegu, ez dakit, diskoan, bai, sekulako lana dago, eta efektuak, eta horrelakoak, grabazioa egiten duzunean, hamaika aukera daudelako, baina zuzenean ikustea, beste gauza bat da, beste sentsazio bat da. Bai, azkenean hori da musikaren magia, ez? Zuzenean, bai. Eta horren musikari gehienok behintzat, nik esautzen dituanak gehien disfrutatzen dugun momentua da jotzen eta kantatzen eta hortarako dago asmatua entzuteko bai, baina jotzeko batez. Eta gero nik uste dut entzuleek eta ikusleek ere gehiago gozatzen dutela, ez da horrean edukita. Bai. Zalantzari gabe. Badakizue, gaur 8:30 herriko tabernan, hemen beroketa ariketak egiten ari zara, Rafa. Asko berotu barik egia esan, baina bai. Normalean egiten dituzu horrelakoak edo ez? Bueno, irratietan eta gutxi jotzen dut egia esan, baina karo, gustatzen zait, kantatzen hasi baino lehenago nire tartea hartzea eta lantzamen egiten ditut olan, zuen beroketak edo lasaitzeko ariketak ere bai, norbere buruarekin apur bat bakizu horrek gauza konzentrazio ariketak eta hori kostatzen zait olan bapatean, baina gustora. Izan ere, urduritasun puntu bat ere izaten da. Ez dakit nik, oso formato desberdinak landu dituzu eta lantzen dituzu, ez da? Rafa, hor errate baterako erranduzu, ez da? Taldearekin, toki handi batean, bakarka, toki txiki batean, hemen irratian, gure aurrean, ez dakit zu nola sentitzen zara erosoago edo? Bueno, formato bakoitzak badu berea, ez? Azken batean hor atzean dagoena kantua da, eta kantuak ere bizitza ezberdinak hartzen ditu segun nola eta non eta noiz jotzen duzun, ez? Orduan, niretzat importanteana, ze formatuetan nagoen baino da, gustora sentitzea eta kantatzeko edo baldintza egokiekin. Kasu honetan, oso simplea, gitarra hartu eta hemen ere, gustora nago eta ez dago arazorik, baina printzipioz hori leku eta momentu bakoitzak eta formatu bakoitzak badu bere xarma. Holan bakarrik nagoenean, agian kantue kartze dute kutsu leunago bat behar bada, hor igual tartea handiago ere badago hitzaren inguruan ere solaseko pixka bat, jendeak parte hartzeko aukera ere izaten da, batzutan egiten dute, ez da? Baita ere, eta gero, igual bandarekin, hori, zuk esan dozuna, igual dantzarako egokiagoa da kasu batzuetan, eta normalan gutxiago egiten dut musikariekin nagoenean hitzegin, eta hori, formatoaren arabera ere baldintzak eta jarrera ere aldatu egiten da nolabait, baina beti ere kantua atzean dagoela eta egia esan guztiekin disfrutatzen dut asko, ez. Bere ibilbidea badu, disko honek, ez da komentatu dugu zure 5. lana dela, hiri kristalezkoa, eta urritik kalean dago, eta emanaldi batzuk egin dituzue formatu desberdinetan, zer ekarri dizu proiektu honek, zer bizitzen ari zara honetan? Bueno, 6 urte uste dut 6 edo 7 azken lana kaleatu nuela eta pizkat nengoen nire bakarkako proiektuarekin ez astuta, baina beste proiektu batzuetan eta oso ezberdinak eta gogoan nuen honi berriz eusteko, eta izan da hori barriro sentitzea hori nire kotxearen edo nire autoaren gidari nola baita, ez beti bili naiz, igual pieleten azken birarekin, ere hortxe, bestela, edo urdangarin laguntzen, edo beste proiektu batzuetan hor, bidai lagun nola baita. Eta hontan, ni agertzen naiz hor erdi biluzik, gaur biluzteago beste batzuetan baina. Eta gogoan nukan hori berriz ere hori nire autoa gidatzeko eta hori hortarako aukera ere manditle lan honek, gero nahiko
zera publiko edo jendearen aldetik eta oso eritzi politak jaso izan ditut eta oso gustora egia esan batzuetan aurreko lanetik ja denbora nahikotxo ja pasatuta komentatu izan dut behin baino gehiagotan, lan bat bukatzen duzunean zaudela nolabait gertuago urrengo lanetik, ez? Baina tarte bat pasatzen danean ez dakitzen batekoa, baina pasatzen zara gerota gertuago egotetik gerota urrunago egotera, ez? Eta nire kasuan disko honetarako eman dudan tarte hori justo mugan zegoen. Oso luzea izaten ari zen. Luzea izan da. Gauza asko egin ditut zera tarte horretan ere, baina ez nire proiektuari zegozkionak. Eta egia esan, diskoarekin hori pixkat berriro etorri naiz, eta horrek ere eraman naue ona Iruñara gaur. Bai, hori da, eta gu pozten gara. Komentatu duzu beste proiektu goien artean, PLT, itzul izen, hemen izan zinen gainera horren inguruan hizketan hemen Iruñan egin zenutelako kontzertua, eta hori izan zen, batean berpiztu egin zen taldea, berriz hiltzeko. Bai, esperientza polita izan da, ez dakit azkenean zenbat emanaldi egin ditugu, hasieran 4 bat izan behar ziren. Bai, hasieran 3 edo 4 ziren, baina gero zenbat egin dituzu, 5 edo 6 uste dut, ezin izan dugu ere, ezin dut izan eukitugu eskaera piloa, baina, jendeak gehiago nahi zuen. Bai, ja urtea pasidan ere jautzi genuenetik edo aparkatu genuenetik eta jendea gogotsu zegoen, baina bakoitzaren proiektu egin eta uztartzea egia esan nahiko ezinezkoa edo ezinezkoa esango nuke. Zaila erran behar zenuen, baina ez ezinezkoa. Bai, eta hori, hor eman genuen urtetxo bat ensaiatzen, beste pare bat hilabete kontzertuak ematen eta gustora. Orduan erran dezakegu berriro hor dagoela, gordeta eta euskalo itzultzen du, baina momentuz ez duzu inolako asmorik, ez da? Ez, holan pelaburrean ez behintzat, inoiz ez dakizun noiz gertatu daiteken, baina hor oso zapore gozoakin aparkatu dugu berriz eta holan pelaburrean behintzat ez dago berbisteko asmorik. Itzuliko gara, zure azkeneko lan honetara, Hiri Kristalezkoa izeneko lan honetara, eta itzuliko gara zure gitarrara, hemen zauden ezea preste abesteko, beste abestitxo bat eskaintzen baldin badiguzu, gu hemen gustora. Bai, hau da kantutxo bat nahiko berezia dana, Arkaitz Estibaiesek idatzitakoa eta zer ikusia ere badu nere historia pertsonalarekin familian gertatutako kontu bati buruz da, berak idatzi zuen memoria historikoaren harira Lemoako udalak egin zuen proiektu baterako eta eskatu zidan kantu hau egitea bertsoekin. Eta zira batean, nola esan dudan lehen, irian zegoela kokatuta lana, ez neukan asmorik diskoan sartzeko, baina gero konturatu nintzen, esan dizudan moduan, kantuak neri buruz hitz egiten zuela ere. Orduan nire hiritarra izanik lekua zeukan ere diskoan, eta hause da orain eginen duzuna. Bai, Oroitz du izena kantuak. Oroitz, nahi duzunean, Rafa, aurrera. Hogeita 17ko maiatzaren 10ean 7 esne beizebiltzan harataona larrean kortako lanak amaitu barri kontu kontari zineten jarri gure sukalde zarrean 3 semetxo dan bi alaba
ondoan gure Amama Clara lapikoaren aurrean Zazpi gizon sartu ziren Zazpi arma eskuetan Esan ez ezintuztela Sarri ikusten mezetan Etxeko kajoi Guztiak usten Gero eraman Egin zintuzten Negarrezta odoletan Naizta ez zuen Gura kontatu Mina ez da inoiz Ez ezabatu Amamaren begietan Gau ez eraman zintuzten Gau ez aititek handido Kamioneta zar baten Bultzaka zintuzten igo Gure etxeko Zorion dena Indarrez oztu Nahi zigutena Etzen bueltatu berriro Naizta azten Zen alegindu Gure amamak Beti jakindu Zeinek eman zizun tiro Amamari joan aurretik Zeuzkan indarren apurrak Zuretzako izan dira Bere azken itzamurrak Asko kostata Da urtekin Agertu zara Sei lagunekin Mugitu ostean lurra Mina ez da inoiz Ez ezabatu Naiz da bihotzik Ezin elkartu dira ezurrak Mina ez da inoiz Ez ezabatu Naiz da bihotzik Ezin elkartu dira ezurrak Ederra, abesti hau zuzenean hemen Rafa Rueda eta pentsatzen ari gara baitzea eta hemen kontzertua eskaintzea. Baina ez, nik uste dut utziko zaitugula. Joan behar duzulako, herriko tabernara, 8:30 duzu emanaldia. Beraz, entzule, gogotsu gelditu baldin bazara, badakizu, herriko tabernan duzue aukera, 8:30 hor. Disko honetako abestiak, 10 abesti hauek, gehi beste batzuk, suposatzen da, zenolako repertorioa eskainiko duzu? Normalean hori diskoa da emanaldiaren muina.
eta gero bueno, beste abesti zarre batzuk 3-4 gehiago jotzen ditut, eta holantxe ordu taraurden inguruan egiten dut, eta gero giroaren arabera agian luzatu. Hemen komentatu duzu hirien eta biztanleen arteko harremanak eta bildu dituzula disko honetan, nola sentitzen zarazu Iruña bezalako hiri batean? Gaur bezalako egun batean ez dakizuentzat, niretzat egiten du. Bai, justo kotxetik atera eta hotza izan da, nabaritu dan lehen gauza, eta beraz hotz. Hotz bai, asko gustatzen zait, hiri hau badu sarma berezi bat, eta oso gustora etortzen naiz guztietan, eta bueno, espero ere gaur sentsazio horrekin ere joatea, ez? Así que, bueno, guk ere espero dugu. Rafa Rueda, benetan eskerrik asko etortzeagatik, guk bai eskertzen dugula zure bisita, eta bueno, espero dezagun hemendik gutxira ere hemen edukitzea. Ze abestiarekin iruditzen zaizu agurtzea? Bueno, agian ez dakit diskoaren lehen singela izan zen Little Cowboy hori entzun izan duguna, eta Jon Naikari egingo dugu, uste dut 3. kantua da. 3. kantua, Naikari. Honekin agurtuko dugu, beraz, Rafa, mila eskera unitz eta laster arte. Bale, zuei, agur.